Bueno. Ze ondo, txangoa, Hola, ez dakizu ezerta, baina... Bueno, bai, badakizu ezerta, oza, ez daituzte atera, hola, tipo... sorpresa! Badakizu ezerta, ez da? Bai, ja. Venga, zer zaudet? Ez du egingo. Bueno, ongi etorriak, Liburu Gazte Book Trailer lehiaketa, 2023-2024 kurtsoa. Gaur 24 da, baina hitz egiten da kurtsoa, bezala. 23, cosas, Hola. Bueno, orduan, lehiaketari nundin orakoak. Osa, norbaitek etorri zatea aurreko urteetan? Norbait? Bai, ezake, karo, jazta, ezagutzen gara. Beste batzuk ez, baina ezke guk hemen igual 3 urte, ze musuek? Bueno, hain denak aurkeztuko ditugu, orduan, ezke ez da berria batzuentzat, beste batzuentzat, bai. Baina esplikatuko izuegu, gutxi gara bera, nundi dijo, alez? Orduan, hau hasi izan lehiaketa hau 2000 bat, binaka esateia kurtsoa, urtean, Liburu Gazte saria zan. Bueno, horro zondo, Galtzagorri elkarteak antolatzen zuen, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, eta, bueno, zuek irakur zaletzeko egila zan. Lertzen trampa bada. Saria dago, baina nahi deguna da, zuek irakurtza, porque guk zertarako, zuek gazteak irakurtza, ez da, hola. Borduan, bi helburu hori irakurzaletasuna eta euskarazko gazte literatura zabaltzea eta ezaguraztea. Bueno, 2013an, ja esan zuten, ja ez da, hau hola izin du izan, book trailerra egingo dugu. Tope flipantea, ez da? Zantzen duten, hombre, ja bai, porque mobilakin daula, pues ingo ditugu, mobilakin ite dituzue? Bai, oso no. Ez, porque ya está, dagazu tresna del demonio hori, eta orduan esatez, pues gozen itea zerbait, pues, ondo zaude maitia? Bai, bale, ez, ikusten unola, digo, bale, parre egin lasai, bale, atake mandizu. Bale, ez dizut gehioia behidatuko, zuk parra egin, hoi ondo do, Gelan ez dizue uste, nik hemen utziko dizut, hombre, segun, azte bazea orain, denbora guztin, igual esango nizuke, kariño, jun pixka kanpo, baina, zuko hain, lasai egin. Bueno, orduan, Galtzagorrik, bere adinerako, oza, proposamen bat egiten du, zuek, alo loko ez, esate dizue, hemendik erabaki. Orduan, irakurtzen dezue liburu hori, eta liburu horren book trailerra. Zer da book trailer bat? Bideo sinopsi tentagarri bat. Bai, ez? Osa, claro. Claro, es que tentagarria da, es como, ze gogo liburua irakurtzeko, oin behar dezuen. Bueno, oso ondo, parte hartzeko bi aukera dazkagu. Batek, bueno, gero, streaming badakit hortzaudetela, Gero dakat apuntatuta, baina bengo atu naiz, digo, apa, esan, altxaula eskuak jendia ikasoiteko, ez que ikusten zaituz, edo, oza, egongo bazinate, ez dakizu, larun batean, kontuatu, oain dantzaiteko hauin behar da. Bueno, ya está, streaming, ya está. Vale, orduan, parte hartzeko bi aukera. Bata da ikastetxearekin, zuek hola etorriko zinaten, eta norbanakoa. Eta, hau da, ikastetxetik kanpo, zuk esatezu zure etxean zaude, aspertuta esatezu, jo, ez dakiz zer egin. Ostia, book trailer bat ingo dut. Eta bidaliko dut, Galtzagorri, claro, pues horrela ere egin daiteke. Eta lau sari daude, ez? Norbanakoak, esan dugu, alde batetik dago publikoaren saria boto bidez, zure etxean zaude, esatezu ez dakiz zer egin gaur. Bueno, bozkatuko dut, book trailerren lehiaketa hontan. Eta aukeratzen dituzu ikastetxeak edo norbanakoak. Eta gero ja dago epamai bat. Hau ja da, gente, ¿sabes? Importante. Eta hauek ja erabakitzen dute DBH bat bi edo DBH 3 4. Bueno, zuek esango zuek, bueno, saria dakat edo ez, bueno, bakoazen aurrera, bale? Orduan, orain zan streaming kaixo, baina ja esan dugu, orduan, pues jazta, agurtuak bezala, ondo, eta, a ber, lehiaketa hontan, zuek zaudete oso importanteak, baina jende gehiago dago, lagun batzuk, etortzen dira, bueno, urtero ez dakit, baina bai, urte batzutan bai, eta gurekin ospatzera, pues festa hau, porque zer da hau? Festa! Mira, ikusten da, hau da eserita, porque esan diegu eseritzeko, baina bestela jende honek zer nahi du egin, dantza, bueno, gero seguru, zuen irakasleak daukatela pentsatuta dantza eramatea, venga. Vale, orduan, gure lagun hauen artean, bueno, izenak egingo izango ditut, eta bat da, Juan Kruzigera bide, dala Galtzagorri elkarteko zuzendaritza batzordeko kidea, bueno, hau, bai, igual txalito, jo que se, nola dan formato hau,
Gero dago gurekin Garbine Mendizabal dala Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendari nagusia, hombre! Gero, eske jende berria dago, bale? Gero dago bere aizpa, Antxine Mendizabal, Elkar argitaletxeko editorea. A ber, ez tira aizpak eta ezer, ez tira? Osa, ezer ez, bazerate, hombre, etzerate ezer. Osa, bat da, Aldundiko zuzendari nagusia hizkuntza berdintasunerako, eta bestea da, Elkar argitaletxeko editorea. Baina, Mendizabal, pero nada, Curioso. Bueno, ya está. Gero, arrate gaina egongo dala, uste dugu, baino, bueno, Idoia Garcés bai, hemen dago. Idazlea, txalo, bero bat, Idoia tontakeri bat, nahi da ipatu tontakeri bat, Idoia lasartearra da. Lasarte horia da. Claro, horregatik! Lasarteko norbait? Uaaaa! Bueno, pues ya está, ya laugea. Vale, ya está, eta tontakerat. Eta, bueno, Kutxa Fundazioari ere eskerrak emango dizkiogu. Eta, bueno, pues ya está, guazen edizioarekin. Osa, hain arte gertatu dena, etzan ezer, vale? Osa, ez da ezer gertatu. Osa, guain azten da lo bueno, vale? Orduan, edizioa izan da arrakastatxua oso arrakastatxua. Gipuzkoan, 257 book trailer aurkeztu dira. A ver, zuek, zaudetela dekla, vale? Vale. Eta, flipa itxoin, 1.600 ikasle inguru. 1.600, fíjate, que fiesta. Bueno, orduan, epaimaiak 2 sari nagusi hautatu ditu ikastetxeen kategorian. Diala, DBH bat 2, mailen artean bat, eta DBH 3-4 mailen artean beste bat. Osa, bai, ez? Bai, bueno, bai. Eta publikoaren saria bozka bidez, esan dut lehen, baina berriro errepekatzen dut. Ikastetxe eta normaneko kategorian bozka bana emateko aukera. Osa, Gipuzkoa eta Bizkaian, bozkak, bakizu ezen bat, jendek bozkatu duen. Prest. 2054. Oso endo. Eta, ja, Gipuzkoatik, porque oso interesgarria da, Bizkaian gertatzen dana, baina bantxe bertan, Gipuzkoan gaude zentratu, hasta pake. Gipuzkoatik? 1.918! Eskerdia baino gehiago da, Osea, bueno, ya está, haure dato curioso. Vale, liburu proposamenak aurtengoak eman zitzaizkizuela aurreko edizioan. Orduan, DBH bat 2 kategorian, bueno, hemen txe daude, baina nik Kukuaren kantua, Idoia Garcesek idatzia, eskemen dago, bestiak ebai, ez baino. Ilustratzailea Belatz eta Elkar argitaletxeak editatua. Bigarren proposamena DBH bat 2 da Ester Ferrer eta Denbora, ia, kakotxen artean, guztia moztu eta itxaz daiteke. Idazlea, Aintzane Usandizaga, ez asmatu nungoa dan. Lasarte! Lasarte horiako Aintzane Usandizaga, bueno, eta Aran Santa Mariak ere, baina, bueno, eske, eta Pamiela argitaletxeak. Bueno, orduan, hemen dauzkazue, ondo, horiek izan dira proposamenak DBH bat. DBH 3-4 kategorian, ere proposamenak. Joao, Dabil, dala Paloma González Rubio idazitakoak, eta ilustratzailea Aitor Arana. Bai? Ibai Zabal argitaletxeak, aterata. Eta gero, dago, bigarren proposamen bat, ni ez naiz Mikel Laboa, idatzia Unai Iturriaga, Joseba Larretxe eta Arkaitz Kano. Nongoa da Arkaitz Kano? Lasarteko! Osea, flipa, ez dakizatik ez da niten hau Lasarte markatu, osea, jende, bueno, eta Elkar argitaletxeak, ateratakoa. Bueno, ya está, egin dugu hau. Bueno, pues, zeuden ere, beste zerrenda bat, eta hortik aukeratu zitezken liburuak, guztu zuen ez daude bakarrik lau, orduan batzan azken dantza New Yorken, Lur Gallaztegik idatzia, ilustratzailea Unai Arana,
Coraline. Coraline. Line. Coraline, ni Coraline esaten beti, baina esan dut, bueno, jende honek badaki. Coraline. Dala Neil Gaiman eta Dave McQueen. Rayo McQueen. Baina Dave McQueen, bueno, jendeok ez dagoela hemen orduan, pues ya está, o sea, o igual streaming. Hello, Dave! Bueno, eta itzultzailea, oso importantea, porque bestela, Julen Gaviria, ¿vale? Eta gero Moio, gordetzea ezinezkoa zen historioa, Katalin Minerrek idatzia, hor dagoela ere. Bueno, orain ja sari banaketa, ez? Gerta etorgea. Bueno, otorgea denetara, Orduan, publikoaren saria. Boto bidez aukeratu da, ikusi dezu ez, naiz goatzen noain datuak, zuek bai, seguru, pues jendeak bozkatu du, Gipuzkoan 1.400 ez dakitzen bat, orduan, ikastetxetan normanakoen kategorian, boto emana emateko aukerarekin, bueno, jazta, sari bana bat, Bizkaian banatu dute beste sari bat, oso ondo juntzaie, Gipuzkoan beste bat ingo dugu, bale? Orduan, ikastetxean, sari bat, eta Gipuzkoan beste sari bat, bueno, jazta, liatzen nahi naiz, ez da izue importa, orain nola izan dan, ez? Bueno, 129 botorekin, irabazlea ikastetxe kategorian Gipuzkoan, bai ez? Hau dator txikitatik eurifanta, bai. Txistulariak taldea! Hor daude! Bai, orain, itxoin. Bueno, bai, Elgoibar ikastolako taldeak, eta ze liburu egin du aukeratu dute egiteko Kukuaren kanta. Idoia, que fuerte, ikusiko zemu traileron. Wow! Eta, bueno, Belatzak ilustratu du, bale, orduan, ikusingo dugu orduan zuek, eske hemen daukagu aurten da, supermovida. Ezintzeate igo? Bueno, salto bat emat, zuek igual bai, baina gero dago jendia igual aiotzeko problema gehiago. Orduan, sartu behar dezue hortik, entzuten, bai, itxoinek, no me ilumino. Eta ateatze zeate hemendik, vale, tipo lluvia estrella, sonola zan. Sartzen dira! Ez, Elgoibarko ikastolako taldea, eta aterako dira? Hombre, pues irabazle batzuk, ulertzen, oza, orduan, jun ja, zuek, bai, pasilito hor, bitartean bideoa ikusi dezakegu, nik hemen itxoiten zaituztet, ez galtzeko, eta bideoa, aurrera. Book trailer, txistulariak taldea. Bai, kontrolau? Apai. Bale, guain ateatzen geha, bale. Zuen bideoa ikusiko dute. Jacinto hil egin da, eta Martineri txamarra bat utzi zion. Martinen laguna Jose kukuari harriak botatzen hasi zen. Jacinto kukua babestera joan zen. Oso portaera txarra zuten herritarrek Jacintorekin. Jacinto kukuarekin lotzen zuten. Martinek egan egiteko ordua alda? Bueno, bai, hoi esan behar duen, saria banatuko die, Antxine Mendizabal, orduan, berak ere egin behar du lluvia de estrellas bat, oza, porque sartuko da hortik, eta igual, lehendabizi, Antxine ateako da, ez, dauzkagu pixkat, bale, txalo bero bat, Antxine Mendizabal. Bai, bueno, orduan,
saria zer dan esango deun igual, Orduan, saria da escape room baterako pasea, igual, bueno, kontatuko diogu berriro, eta 100 euroko bonua disko eta librutan gastatzeko. Vale. Bueno, a ver, pasa daitezela sarituak, Julen Rodríguez, Martín Serrano, Galder Ruiz, Xenki Gandiaga, Oier Izagirre. Zuek zeate? Bai, bale, jarri hemen hola polit, oso ondo, orduan, orain daukagu, hausan, publikoaren saria ikastetxea. Bai, hor gaude ezta, bai, ikastetxea, orduan, hauek, bakoitzari bana, ai, que fuerte, Osea, ze polita indezuen. Sobrea, bai, claro, hor badago, sobrea. Aurrerago jartzeko, porque argiak eta, bale, eta, torrean, eta bakizu ezer diran, escape roomeko bateako pasea, suposatzen dugu sobrea izango dela, ez, igual hor 100 euro. Bale, eta bono bat 100 eurokoak disko eta liburutan gastatzeko, Que fuerte, Jun pixkat aurreago, porque fokuak eta jendeak ikusi nahi, eta argazki bat ateako deu, jarri hor, beraiekin, argazki atera, txaloak. Bueno, ez da egin ja izango, dakagu futbolista literato, bueno, egongo dia, bueno, Eibar, claro, Eibar. Vale, oso ondo, bueno, pues, zemuz prozesua, nola juntzaizuen, nola kurritu zitzaizuen? Mikroa, claro, eskertako dago, oso ondo, eskerrak edagon jende, oso ondo, piztuta dago? Bai. Osea, norbaitek zerbait kontatu nahi digu? Bai, berak, esan badakigula zer esango duen. Bueno, hau ingenun derrigortuta. Oso ondo, eske, ez, oso ondo, eske, bai, oza, adoktrinatu behar dela argi daukau, hemen arazoa da, nork adoktrinatzen duen zertarako, hau egiteko bada, ongi etorria, klaro, txalo bero bat derrigortu zizuen horrentzako, osea, hombre, faltaria, maz, oso ondo derrigortuta, ez, ake oso ondo pasazen duten, derrigortuta, baina oso ondo, si eske, klaro, eta igual ez dizue derrigortzen da zaudete hor, Eibarreko partido bat ikusten, asko zeo beto, Bele, venga, ja ez geha sartuko. Bueno, eta zuk zerbait galdetu nahi, nik hartu dena, baina zuk zerbait aipatu nahi diezu? Ni ere pentsatzen ari nintzen, egia esan derrigortu ditun pertsona horrengan, ez dakit zein dan, baina zoriondu nahi dut, ze horrelako, bueno, liburu bat aukeratu izanagatik, pixka bat ohiko moldetatik ateratzen da historio bada, oso poetikoa, oso lirikoa, ezagit ala ados dauden, unkigarria, naturarekin ere lotura berezia duena, eta, bueno, pues usted gaztei gutxitan eskaintzen zaiela olako liburu bat. Orduan nik zoriondu nahi dut bereziki, derrigortu ditun persona hori. Hordik da, ez dakit esku altxan nahi duen, edo txaloak ja mantzaizkia, bai, altxan nahi du. Zueke bai txalotu derrigortu zaituen horrei. Eta, bai, eta hori oso, no? Baina, bueno, derrigortuta ere lantxuku nahi dezu, zuentzako ere, osea, bueno, igual nahi badezu escape roomea eraman... Ez du nahi, oso ondo, pues ya está, Bueno, mila esker, eta orain berriro jumiartzate orain mendik, jetxi hortik, osea, da dena, kontuz ezer hori tartian, bai, venga, antxinekin batera, oso ondo. Bueno, pues ya egin dugu lehenengo saria. Orain, saria publikoaren saria, baina norbanako kategorian. Kexo, ja, que estres, goizazteko, Bai, oida, izaten da, ya está, iritsi gara. Vale, oso ondo, eseriko dira, gure, bueno. A ver, norbanako sarian esan dizuet hau dala zure txian zaude eta esatezu, ingodet book trailer bat, hola, aloloko. Eta 5 lan aurkeztu dira, ez da masifikatua, egia esan, ez da jendia, hola, bere etxean, baina 5, neita 5 ikaragarri dutze zait, egia esan berda dizuet. Eta 982 bozkekin, hausko da,
Eibarretik datorren talde bat izan da irabazlea. Jakingo dute beraiek zein dan, baino, Lisburua da azken dantza New Yorken. Lur Gallaztegik idatzia, ilustratua Unai Aranak. Eta ikusingo dugu, ingo dugu ja pixkat hobetzen. Juan Cruz, zuk emango diezu saria, ondo irutze zaizu, ze ondo. Orduan, igual, junja prestatzen el tunel del tiempo hortan, Eibarreko taldea, badakizuek zeintzuk zeaten, Eibarretik datorren talde hori irabazi dula norbanak, jun prestatzen, hola, como que inorrez tala enteratzen zuek zeatela, bale? Eta gero izena esango izuet, eta teatzen zeate, como, hostias, nun espero, bale? Zaiten duela, bale. Zuek ere, ez tezue, ya está. Orduan, jartze zeate, bitartean bideoa ikusiko dugu, bale? Eta gero ja etortzen dira, hemendik. Egun hartatik aurrera, inoiz ez nintzen berdina izan. Horietako egun batean, nire aukera perfektua zen, nire ametsa lortzeko. Eta eguna iritsi zen. Dantzari guztiak izugarriak izan dira. Baina New Yorkera joango den dantzaria Inge da. Eta hau nire historiaren hasiera besterik ez da. Juan Cruz pasa, txalo bero bat Juan Cruz igarabideen entzat, berak, banatuko diezaria, eta zar daitezela, bai, Aner Murillo, Andrea Castaño, Leire Burdel, Irate Martín, eta Alaia Gabilan, bai, zuek zeate, bai, bale, orain, oida, jo, nola dakizune, Juan Cruz? Qué pasada, es que, claro, izatea, orduan banatuko izkie, bakizizue sariak, flipatu ingo zue. Escape room bateko pasea? Bera ilusioa indio, esan du, ara, que guai. Eta €1 gastatzeko disko eta liburuetan, Eta orain galdera, claro, mikrofonoa, jo, Juan Cruz, que fuerte. Bera egon da hor alkite, kontatu zerbait, nahi badezuen. Bueno, lehenik eta behin, esan behar dugu, gu kategoriaz konfunditu ginen, baina beno. Bueno, barkatu, noa nahi zen duten aurkeztu? Ze kategorian aurkeztu nahi zen duten? Ikastetxe kategorian, baina beno. Bueno, pues oso ondo, porque norbanakoan ez zeuden asko, eta indezue, txalo bero, ez que azkenean, claro! Gauza bat esango izuet, kompetentzi gutxigo zegoen kategoria honetan.
Orduan, mira, perfecto. Bueno, autotakeria. Oso ondo, bai, segi esplikatzen. Bueno, arratsalde batean pentsatu genuen dena, ideia, eta hurrengo goizean egin genuen, eta oso ondo pasatu genuen grabatzen eta hori dena, eta hori, egin genuen pixka bat ere bai, euskerako nota hobetzeko. Bueno, claro, oso ondo, oso ondo. Baina hori. Osa, beste norbaitek behartuta gutxi gara bera egin dezue, esan daiteke. Bai. Pues txalo, bakizue gaur txaloak izango diala behartuta. Ez, diktadore txiki hoientzako izango dira aurtengo txaloak. Eskerrak, norbaitek oso ondo. Bueno, ikusten da, nabaritzen da, oso ondo pasa dezutela egiten, nabaritzen da. Eta guk ere oso ondo pasa dugu ikusten. Zerbait esan nahi diozu gaztetxoa behin? Bai, behartzea gaur egungo ikastetxetan behartzea da pixka fuerte xoitzitia eta alegia motibatzeko modu bat. Egia da, behartu, ez esan behartu, bale? Motibatu egin zaituzte. Oida, eta zoriondu nahi zaituztet, guztio gainera, zera, gaur egun gutxitan egoten delako irudia hitzaren morroi. Eta zuek irudia erabili dezue hitzaren morroi, eta hori bai idazleontzat eta bai irakurleontzat oso garrantzitsua da. Eta zoriontzen zaituztet. Ez da, edonolako zoriona, da. Bale, oso ondo, zerbait gehiago gehitu nahi dezue? Dantzaria hemen dago ere? Dantzaria nire irakaslea da, eta hori. Dantzako irakaslea edo... Claro, vale. Oso ondo, orduan, implikatu dezue jende gehiago. Osa, txalo bero bat, porque ja implikatzen badezu jende gehiago, pues ya dago, beste norbait, liburu horrekin, ez dakizu txiki bat lortu duna, pues oso ondo, hau egin behar da. Osa, zabaldu, hurrengoan jende gehiago implikatu, Osa, ez dakit, etxean ere implikatuko zen dituzten. Ez, esaten, ez que ben grabatzea noa. Bueno, esan duzu atxalde bat izan. Bueno, ya está, ez gara luzatuko. Pues txaloak berriro ere, karri... Argazkia! Ui, argazkiak, venga. Jarri hor, Jose Cruz, zure, Juan Cruz, zuke bai? Aurrera xiago, zondo? Kontuz, hori gabe hori da? Hor egin daiteke, porque argazkian ez dateratzen... Eta beraientzako da errexago ulertzen, porque da como, vale, ez nago hemen tipo poste, isiltasun batian, orduan, jazta, ja? Bai, jazta, orduan jun, etorri, hola, oso ondo, juten zeate ere, oso ondo, mila esker, mila esker. Bueno, pues ja egin ditugu, bozken bidez, banatzen diren, sariak. Eta orduan oain ja, epaimaiaren sariak. Hau da, dagola epaimai bat, dagola jendea hortara, bakizu nola izaten da, ez da erreixa epaimaiaren lana. Orduan, bueno, bai, pasa. Bueno, sartzen dian bitartean egingo dugu, txalo bero bat epaimaiaren txat. Jo que ze, Zeren, esan bezala ez dira lan errazak, aukeratu behar da, eta, bale, orduan, oso ondo, orduan bi kategoria dazkagu ikastetxe, oza, epaimaiak aukeratzen ditu ikastetxeen artean, zuek konfunditu intzinatela eta honea etorri behartzen duten, baina gauza bat esango izuet, bueno, da igual, DBH bat birentzako zuek 3 lau zate ja, ez? Bai, 3 lau, baina, bueno, bat bi eta 3 lau, ez? Bi kategoria. Sariak zer dira? Escape roomen zako pase bat, impresionatuta geratu zera, zu izan zen, bueno. Eta, 250 euro diskota liburutan, hor dago, zuek baino pixkat, bueno, berdin dio. Eta orduan, zailkatu diren taldeak DBH bat bi kategorian, porque guain jada zuzenean ikusiko ditugu zeintzuk zailkatu diren, eta gero, nervio batzuk badaude igual, ez? Streaming, bueno, orduan, alde batetik da, 5 taldea, hemen zaudete, Jesuitinas Donosti ikastetxea? Claro. Eta dira, liburua Coraline. Egero datozte, irakurle natoak, Elgoibar ikastola, eta Kukuaren kantua liburuarekin. Hemen zaudete, eta BIP taldea, eguzkitza BHI Coraline liburuarekin. Bi Coraline dazkau. Hemen zaudete ere bai?
Oso ondo. Orduan, ikusiko ditugu bideoak, bale? Zuek ere denak streaming ikusteko zertaz ari garen, ze liburu, ze bideoak. Oain ezin dizuet agertzeko esan, porque bestela sorpresa apurtzen da, ulertzen, orduan. Tirititi, a ber, nor altxako da, norrez, bideoak. Ez dakit non dauden nire gurasoak. Geratu nahi baduzu sekula eta betirako. Zein dago hor? Behingoz esnatu zera. Bueno, gauzatxo bat esan behar ez dut. Zera, jasinto hilekin da. Jada ez dago gurekin. Ez egia, ezen zinatzi. Bueno, postu, que gauzatxo bat dizu zuretzat. Ze politxa! Bueno, espero gustatzea. Jacinto, gauza bat. Zergatik ezin zure herrian gonditu. Ze uste duzu, kokoa naizela, beste nabia lapurtzera etorri naizela. Ez dakit, baina trenak ekarritako zarela diot. Aita? Zer? Aldezu jolastu nirekin? Ez, odain ez galdetu zure amari. Ama, aldezu jolastu nirekin? Ez, orain ez, lanean ari naiz. Ekarri boligrafo eta papera. Tori, hau da zuretzat. Horrela zitzegin zure amari! Ez, bakean. Zer da, ez dakit. Bueno,
ez, intensidadez, jakin mina piztu digute, oireala da, beldur puntu bat ere, inquietante esaten da bezala. Orduan, jaztak, urduri zaudet, ez da? Bueno, eta DBH bat bi kategorian, sari nagusia goes to... Eguzkitza bigarren hezkuntzako ikastetxeko BIP taldearentzat. Coraline liburuaren trailerrangatik. Hemen zaudete? Etorri, eta saria Garbine Mendizabalek emananduko di orduan pasadenak tunel hortatik, ja atera, oain ikusten, oain denbora bat falta da, porque, a ver, hor, kontuz, ez galdu, Coraline, ez galdu, ez gelditu inungo txokotan. Pentsa, oain, desagertzen badira? Desagertzen badira? Bueno, badakigu, pues irakurri beharko dugu liburua, berno lateran daitezken. Ja, está, sartu, a ver, eta dira, Iraia Moreno, Yolanda Etxeberria, Sara Gómez eta Ane Murias. Osondo eta Garbine, hemen, zuekin, Garbine. Emango diezu, hemen, bat eta bi, hau, eta sariak, ai, eta mikrofono hartuko dut, que lío, osea, ni aurretik ez nun pasa nahi. Vale, bueno, a ver, zerbait, kontatuko diguzue, zerbait. Aprobetxatu. Zemuz, bueno, zemuz joan da dena. Oso ondo. Ondo pasa dezue. Bai. Zuei ere motibatu egin zaituen horbait. Bai, gure andereñoa itxaso. Itxasok motibatu zaituzte, oso ondo. Batxalo bat emango diogu ere, motibatzaileari. Bai, karo, orain hemen gelditzen da, Ibarrekoak gu gelditu gara, ez dakizu diktadore txikiak bezala, eta orain zuen andereñoa gelditzen da motibatzaile. Ez, Eibarko motibatzailea, txaberak! Motibatzagatik ere, karo, porque bestela gelditzen da. Bale, orduan, errepikatuko zenukete esperientzia. Bai, noski. Eta, bueno, eta Garbine, zuk zerbait esan nahi diezu? Bueno, lehen da bizi zorionak danoi, Galtzagorri elkarteari, idazle, ilustratzailei, izultzailei eta ikastitxetako arduradunei laguntza eman diezuelako gazte hauei eta baita zueire gazteok. Trampa bat izan da, egie da, sari banaketa hau da, trampa bat irakurtzera behartzeko, ez, gazteak. Motibatzeko, Garbine. Bai, baina, bueno, haundik indakon seguronea eskertuko dute batzuk beharkizun hori. Eta guaine bai eskertzen dute, nik ziurrak. Eta Coralinek bezala batzutan seguronea bizitza honek ematen digu gogoa pareta gurutzatzeko, ez da? Zueire, bai, batzutan. Kontuz? Baina bizitza hola hartu beharra dau eta familia dau laguntzeko, eta gogoa eman dizuezuei batzutan pareta gurutzatzeko? Bai, baina... Oain, Coralain letuta gero, igual, pentsatu ingo zenukete, ez da? Bueno, zorionak da noi. Bai, esango izuet, epaimaiak zergatik aukeratu duen, bale? Orduan, fíjate, txene, bueno, ez dut behar nik, baina... Lan honek ukitu eginten gaitu. Emozionatu indezu jendia, Bere soiltasuna nabarmendu nahi dugu, eta zenbait ez denek gogoan hiltzaturik geratzen duten ahalmena. Gidoia ondo landu dute, eta antzespen lan bikaina. Eta eskazue hemen bia, lehen osegon futbolista literato, hemen dakazue ere, irakurtzale, ulertzen, osea, bale, txoine, nijoa, bale, musika oso aproposa, bai, porque jartzen zaitu, oso ondo. Eta muntaia txukuna, edizio lanare, ondo. Ikusentzunezko baliabideak ez dira gehiagikeria zerabiltzen, hau da, ez dira liburuaren gainetik jartzen, historiaren zertzeladak emateko gaidak, dena kontatu gabe, porque bestela ja pelikula da, eta book trailer baten ezaugarri guztiak ditu eta jakin mina pizten du. Guau, ez? Eta txalo bero bat, dena... Ondo denak, zaudete, ondo? Argazkia, zure ondo, Garbine, denak ondo, bagoazen pixketa aurrerago? Hemen, ondo? Fokoak inda? Perfecto, argazkiak atera? Impresionante,
Hitz egiteko gaio, porque gelditzen dira, osea, ordan egin, apa, ya está, venga, atea dira argazkiak, jetxi dira. Oso, ondo. Eta orain, DBH 34 multzoan, ez? Bueno, sartuko dira, aterako dira. Bueno, liburuak lehen aipatu ditugu, orain taldeak esaten ditudan bitartean ere gogoratuko ditugu, bai, zerbait falta zaigu, bai. Irabazlearen bideo, bai, apuntatuta zegoen, eso ez, pentsa, baina, bueno, la vuelta eman dioten, porque, mira, ez dizuen ere txapa guztiak kontatuko, baina hemen txiki-txikin ez nun irakurtzen, hemen bideoa ikusiko dugu irabazlearena, bale? Hau, eskerrik asko Idoia. Aita? Zer? Aldezu jolastu nirekin? Ez, odainez galdetu zudan badi. Ama, aldezu jolastu nirekin? Ez, orain ez, lanean ari naiz. Ekarri boligrafa eta papera. Dori, hau da zuretzat. Honela zitzegin zure gari! Ez, bakean. Zer da, ez dakit. Hau zan, eta orain gertatzen da, nola, ja ikusi zaituzten, desberdin ikusten da, porque ja aktoreak, ez da, ikusi ditugu de zibil, aita izan gabe, edo ama, edo, botoi gabe aurpegian aldatzen da pixkat, klaro. Bueno, orduan, DBH 34 multzoan, eta zailkatu dira, onako book trailerrak, bai. Elurdunak, taldea, Jesuitinas Donostia, Kismi elurpean liburuaren book trailerrekin. Hemen zaudet, Kismi galaxiarrak Jesuitinas Donosti ikastetxetik, Kismi elurpean liburuarekin. Hemen zaudete, ikastetxe osoa zaudete, ondo? Eta txoriburuak, Elizalde, bigarren hezkuntzako zutuk, moio gordetzea ezinezkoa zen historiarekin. Hemen zaudete? Bale, bideoak ikusiko ditugu, Arrate Gainak banatuko du saria, orduan prestatu, jun zehara, tunel ontara, zueko haindik ez dakizue zeintzuk, o bueno, Arrate ez dakit beharrezkoa da, nire esan behar dizute, total, itxoinin behar dugu, igual bideoak, bueno, ala, bideoak sartu. Sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara. Baina erotu zarete? Sagara yo de la sagara yo de la sagara. Larrialdia da. Yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo. Egunero nire barnean handitzen doala pentsatzeak loa eragozten dit. Aldatu, egin nahi nuen. Kepa, aurdun nago. Gurasoak drogatu eta ondoren lapurtu.
Asrun el femuko bidelalika. Nola zainduko nuke nik ume bat, dudan adinarekin? Kotxa lapurtu eta Baionara joan. Soilik egingo dudanaren zergatiaren arrazoiak eman nahi ditut. Bueno, ze ondo bai, edizio guztiken da bideokin flipatzen, Bueno, baina, venga. Orduan, sari nagusia DBH 3-4 kategorian goes to Kismi Galaxiarrak Kismi elurpean liburuarekin Arrate Egaña Marinara ilustratzailearekin. Sartu Arrate, pasa, besteak iristen diran. Kaixo, Arrate, zure liburuaren trailerra ikuste. Ja, eta beraientzako zuke matea zaria ere. Que puntazo, Bueno, a ver, hemen hau da prestatu behar desuna. Bai, txoin! Orduan dira, igual egiten dugu de guai. Eta izuet izena, ez, barkatu zuek, porque entreten ditu inaiz, ez nere. Orduan, igo daitezela, sar daitezela, Isano Sánchez, Íñigo Jiménez, John Somso, Marcos García, June Palomo. Nola da, zergatik dak John, nola zea? Bueno, hola, Samso, bat da, bat ematezun, San barkatu John. Bueno, txalo, jazta, orduan Arrate, hartu, hemengo, bai, bakoitzari bat, bueno, eta gero, hau, nebezunik heltzen dizut, gero emateko, bai, eta, a ber, idazle, osea, liburu irakorri dezue, idazlea ematen ari zaizue, saria, hau da, osea, muy fuerte, Tori Arrate, saria badakizu zein dan, ez? Escape Room, pase bat, 250, disko, joan pixkat aurrerago, porque gero arratzean, eta streaming, a ber, zuk zerbait esan nahi diezu, Arrate? Bai, zerbait, zuria hitza. Azteko behintzat, eskerrik asko, nire liburuaren inguruan egin izanagatik. Nietzat hori bada horrelako montaje bat egitea nire liburuaren gainean, eta gainera oso polita irutu zait, hain beste denbora pasata, esan nahi dut, aspaldiko gaztearoa ikusi dela liburu horretan, gaur egungo gaztearoarekin lotzea, etzat hori interesgarria irutu zait. Mila esker zuei. Eta zuri Arrate idazteagatik, eta zuek zerbait, kontatuko diguzue zerbait. Bale. Oso harro gaude gure lanaz. Oso, ondo. Oso harro, bai. Claro, hombre, tonteriakin, hombre. Eskolan ere txapelketa bat egin genuen, talde asko zeuden, eta gu ere irabazi genuen eskolan. Claro. Gaia, baina hau hobeagoa da. Bueno, oso, no? Karo, gauzak ondo da, egin dezakezue ja, zuen bizitza kurrikulunean egiten dituzutenean, jarri, bi sari irabazleak, ez? Que menos, ez? Ondo, bale? Zueke bai, dena ondo? Ondo? Oso pozik. Ai, que guai! Bale, gure bai, superpozik zuen pozik. Nahi dezue jakin epaimaiak zergatik aukeratu duen zuen lana? Claro. Mira, intentsitate bat du lanak, intentsitate, ikuslearen arreta bere ganatzen duena, gehiegi kontatu gabe, historiaren gakoak ukitzeko gai da. Que maravilla. Erritmo bizia du, bok trailer batean garrantzitsua dena, eta antzezpen lan bikaina. Hauek ere, dauzkazute ja, ateraldi, ez? Egin dute, ongi hautatutako planoak, fíjate,
Eta musika baliatuz muntaia txalogarria egin dute. Osea, hemen ja gauzazko daude. Antzezpena, edizioa, muntaia, irakurket, ya está. Ke futuro, itxaropentsua daukazuta, beste guztik ebai, zuek ebai. Bueno, orduan, sobrea ere igual beraientzat eman, bueno, igual, zakit, igual, eta, jazta, pues, txalo bero bat, argazkia. Txalo iten dezuten bitartean, argazkia, gertura, hor, ondo, argazkirako hor, hola, hor, ondo, bai, jarri, oso ondo, bai, eta, ui, bale? Egin, karo, bigarren zaria, irrifartxu, oso ondo, perfecto, gero daude ja, bai, total, fotokol bezala, total, area, oso ondo, ja, argazkiak, bueno, itxoin, itxoin, bai, hau da zuen motibatzailea. Claro, motibatzaileak. Vale, batxalo beto bat ere motibatzaileak. Mila esker. Bueno, eta ja... Ez. Nei ondo iruditzen zait, ensaiatzen hasi beharko dezu, sari gehiago baldin badaude, juntzaitezke, vale, que grazia. Bueno, nire ardura zan, vale. Orduan, orain amaiera emango diogu ekitaldiari, bai, berriro ikusi bideoa. Ze publiko jatorra zeate, nola ikasi dezuen, nola dan, hortarako egin dugu. Jakiteko zuek zeundeten, arretatxu, porque, claro, eta arretatxu zeundeten. Aldatu, egin nahi nuen. Kepa, aurdun nago. Gurasoak drogatu eta ondoren lapurtu. Ashrun elfemuko bidelalika. Nola zainduko nuken ikume bat, dudan adinarekin. Kotxe lapurtu eta Baionara joan. Bueno, hau esan, eta ordu noain bai, ikusi dugu, dinamika nola dan, oso barneratuta daukazutela, eta oso ondo beste zerbait ikuste bai zuek junite zaidala, zuek esan, Bueno, orduan, urrengo urtean ere lehiaketan parte hartu beharko dezue. Bueno, igual batek esateu nila DBH lauen nago barkatu, eta banoa, porque ja batxilla pasatzen zeat, oro nahi zutena egin, Baina, bestiak, bat bi antzaudetenak, egin dezakezue parte hartu. Streaming bidez, que ez dizuet kaso gehiagi egin streaming, ez dakit nabehidatu behar da nire streaminga, porque da como... Zuek ere parte hartu dezakezue, urrengo urterako, eta informazio guztia laster jarriko dute Liburu Gaztearen webgunean, sartu hor, begiratu, baino udaran ja norbaitek hasi nahi badu, esaten du, nik aurreratu ingo dut, bai, ez dut itxoingo iraila arte, proposamenak hortxe, orain txamango dizkizuegu, eta hasi, eta ez dakizu, udara guztia, pues tipo, book trailer, zuzendari baten espirituarekin, bainatu ondartzan, bai, desberdina da, ez da berdin bainatzen bat. Hau esatu izuet. Orduan, DBH bat bi kategorian, lehenengo proposamena da, Artxipielagoa, Martin Etxebarria, Xabier Etxebarria, suposatzen dut hauek ere zerbait ukikutela elkarrekin, claro. Zanbi eta Zediaz, bueno, irakurri, elkar argitaletxeko liburua, hoi da. Eta beste liburu bat da, Mundua pitzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez. Flipatu ingo zue, idazlea, Arkaitz Kano. Nungua da? Azarte! Osea, que fuerte. Eta ilustratzailea Isabel Ergera eta Erein argitaletxea. Eta DBH 3 daukagu 2 eta nire nerabezaroko beste enigma batzuk. Hau da, Jose Antonio Frances, itzultzailea Aitor Arana Ibaizabal argitaletxekoa. Eta Queen Con, hemen daude, gero norbaitek ikusi nahi baditu. Queen Con, que ja nahi zenbura irutzen zait marabila. Helen Vignal, bueno, norbaiteko beto balin badaki pronunziatzen, esan dezala, eta itzultzailea da Miren Agurmeabe, eta elkar argitaletxeak argitaratuta. Bueno, jazta, bukatu da, baino finalista batzuk ere bat zeuden, ez? Orduan, orain egingo dugu makroargazki bat esaten dana.
jende guztia egongo da holtza gainean, bai. Nik esango nuke nahi duen guztia, baina seguruenik da, finalistak diploma jasotzera etorri behartzeate, orduan jun mugitzen, jun hortik pasatzen, finalistak, esan ditugu, bideo guztiak ikusi ditugu, jende guzti horrek, oso no, jun hortik mugitzen, gero, irabazleak, lehendabizi pasako dira diploma jasotzera. Nik uste, publikorik gabe geldituko gehala, no, porque denak hemen jarriko geha. Claro, eso bai. Orduan, pasa, diploma jaso, itxoin, jaliatu naiz, bat, bi, hauek zian, irakurle natoak Elgoibar ikastora, zeintzuk zineten, liatzen nahi naiz, ezta? Eta bostak taldea jesuitinak, zuek, bostak taldea jesuitinak, beste finalistak, sartu, un poco a lo loco, bai, pasa, porque denak igo behar deu, zuek zertzeate, Elizalde, txoriburuak taldea, bale. Lurdunak taldea jesuitinaz, tori, kaixo, eta daukagu orain irakurle natoak Elgoibar, irakurle natoak, enuntzaudet, hor, bale, zuentzako diploma, hau gelditu da regulintxio, iresan behar dizuet. Orduan, orain, jartzezeate hola ez, argazkiak egin behar dituztenak, zuzendu hau pixkat. Aurrerago, bai egin, hau da ere un poco fuerte, baina DBH bat bi, igual, beran, ezatezue zuzenian denak, finalistak denak. Bale, pues, publiko guztia igo da dila esteratokira, sari emaileak ere, motibatzaileak ere, no? Claro, motibatzaileak ere. Hemen lekua dago, baina argia ez. Hau txukunduin behar da. Eta hemen eserita, ez da ikusten, hemen jartzen badira eserita. Venga, lehenengo fila bat hemen eserita. Eszenatokian, primera filan. Bueno, venga, vamos. Osondo, venga, zuek ere, jarri hemen, edo atzean, baina gerturatu, zuek, hemen ere lekua, pasa, etorri, un poco abollo, igual hau muitze dugu, vale, osondo, eskerrik asko, zenbat gauza ite ituzuen ondo, ez? Bale, osondo, bale. Gutxi gora bera denak, zuek, DBH bat, jarri hor, bira, hor, zuloak, da. Zemus. Erdiko mutila, claro, porque altua, claro, es que... Oire pentsatzekoa da, egia da. Baina urrengo urterako planteatu daiteke. Igual, argazkilariak ez dena tokian publikoa bere lekuan, eta bestegu trasbase hau egiten, ondo zaudete denak. Bai, denak atera dira, sari emaileak ere ondo, porque izan da pixkat, kaotiko. Motibatzaileak ez dira, higo. Pues, mila esker, Mila esker, super lan honak indituzu. Ai, baina eske ez dakit. Bai, goatzen naiz. Ta zi... Vale, ni... Txonez, que me... Vale, eta bain, zuei, txoin. Enbiar eman behar diot. Enbiar, baina zuena ez dut atera. Bakarrikat... Baina ez dut ezer egin, que listo ez, no? Ai, ordan dauzkagu 2 urteko birri!